Buktegiko irakurketak. Leire Bilbao. Belarra. Belarra atera zaio etxeko sofari. Egarri naizenean ihintza edaten dut. Zerua, desertu urdin bat da nire gainean, eta ez dut leio beharrik, portuak, lehortzen doazela ikusteko. Farolez eginiko mendi badaukat aurrean. Asfaltoa dut, oinetako. Olatu beltz, estatiko, bihurgunez, justifikatua. Espaloietako losen azpian, aspaldian ez dut izaki bizidunik aurkitzen. Gero eta putzu gutxiago daude gure herrian. Denbora da, ez ditudala, oinak, uretan guzti. Belarra atera zaio etxeko sofari, haren gainean luze botata egoteagatik. Bueltak ematen ditut nire inguruan, fetuak umetokian bezala neure buruari. Sorionekoak, zein mundutan bizi garen, zehazki ez dakigunok.